Kasernarat taldekidekin bildu gara. Beraiek 2013ko Piraten Musika Lehiaketako saridunak dira eta sari bezala gaurkoan La Flamenca gunean gozerekin batera kontzertua eskainiko dute. Beraiek Eneritz, Ander eta Mikel dira. Hau ba, bueno, lehenik eta behin, galdetu beharret, ea sorpresa izan ote zen zuentzat, ba, hori, Piraten Musika Lehiaketa hontako saridunak izatea. Ba, egia esan bai, ze, bueno, atzo kontatu genuen ere, eta gauza izan zen aurkeztu ginela beste dozein lehiaketetara bezala, eta, bueno, deitu ziguten finalerdietara pasa ginela, baina finalerdiak jo genituen egun hartan beste kontzertua genuen, orduan. Jo genuen, taldein genuen beste talderik ikusi gabe, orduan. Ba, ez dakit, ez genuen espero. Eta deitu ziguten, ba, hori, epaimahaiaren saria ginela edo, eta ba, pozik. Eta hori, sorpresa izan zen bai. Irun eta Orere eta ingurukoak zeate, Gasteizko erroren bat ere bada hortik zehar. Bueno, kontatu guztuen, nola sortu zen Kasernara taldea? Kasernara tatxi zen 2011an, batez ere Eneritz zituen abestiei forma emateko. Hasieran ni hasi nintzen behakin ba, abestiak aukeratzen, forma ematen eta hola jolasten abesti biekin, eta ja gehiago genunean Ander sartu zen baterian ere ba, gehiago lantzeko abestiak. Batez ere, nik uste hasi zala hola, Eneritzen zekan inkietudea bere abestiak ateatzeko. Bueno, jende asko esaten du, folk, country estilokoak zaretela, zuei zaizu asko gustatzen izendapen hori nolabait. Nola eskribatuko zenukete zuen estiloa? Nola ditzen dugu? Bueno, ba, gu berez akustiko kinkia ditzen diogu. Ba, bueno, bakoitek azkenin nahi duena esatea, así que bueno. Baina, bueno, gutzako behintzat, akustiko kinkia. Beste taldeetan ere izan zeate lehenago, ez dakit horrek eragina izan aldu Kasernaraten. Hombre, nik uste modu zuzenean, ez ez agian, osea, ez dakit, ibili garen bezala, bai, Mikel eta Ander biak birra zelen, ni lehenago, bueno, hasieran astindu izeneko talde batean, gero kailen zela metal talde bat, ez dakit, ezin da esan modu zuzenean eragina dutenik ez, baina beti lehenagotik ikasi duzun hori hor dago, besterik gabe. Letrak dira, Kasernaraten indargunetako bat, interpretazio ugariko letrak dira, ez? Bakoitzak nahi duen bezala interpretatzen ditu. Zakit, nola sortzen dira? Bueno, nola da prozesu hori? Bueno, hori nik erantzun beharko nuke, baina... baina zehazkiz nuke jakingo erantzuten. Batzutan dira ideia pentsatuak eta beste batzutan da abestia egiten noan arabera, ba, kantuan ateratzen zaidan eta zentzu apur bat daukala uste duena, baina bueno, zentzu erena ez da, oso zentzuzkoa, zakit. Zai da erantzuten. Bapateko prozesu bat batzutan, beste batzutan da pentsatuagoa ipuin bat izan diteken bezala edo dena delako bat. Hori. 2013a gaina urte garrantzitsua izaten ari da. Aipatu bezala musika, bueno, Piraten Musika Lehiaketa honetaz gain, beste hainbat sari lortu dituzue, ezta? Bai, ba, martxoan eta pirilean ari hasi genuen Basauriko Rokein Lehiaketako euskarazko saririk onena, eta orain dela gutxi Musikirun Lehiaketan bigarren ageratu ginen. Orduan ongi, eta jotzen, pixkanaka, eta jendea ikusten zaitula ere gustora gatzen da, orduan askoz gehi ezin da eskatu. Hori da, jendeak zeharrera izan du? Bueno, uste zona. Jende gu, normalean jende gehienak esaten dit, bintzat nahi esaten dit dela beti, arraroak zehazte, baina baka zehose hor beresia, eta bueno, ne ustez bintzat jendea asko guztien zaiota, ezkenean bai, ba bueno. Gure ikuslei ere esatea, zuen diska deskarga gai dagoela, ezta? Zuen webgunean. Daukagu, bueno, kasernat.bandcamp.com webgunean deskargatzeko doan. Eta, bueno, gero kontzertutan badugu, zehaz, diska fisikoa 2 eurotan orduan. Ezta prezio oso zaila ordaintzeko, eta, bueno, nahi duenak, ba, hor dauka aukera. Bueno, mi esker, eta horaztea ere bai gure ikuslei, ba, bueno, disko hori gaur egongo dela. Hemen La Flamenca gune honetan, salgai, zeren gaur izan ere, gaur La Flamenca joko dute, Kasernarat kidek, gozarekin batera. Mi esker. Azuri.